Barkatu, zer du da? Goiz egiltzeko. Goiz egiltzeko, uste nun behatziak zela. Barkatu, zer du da? Goiz egiltzeko. Barkatu, zer du da? Goiz egiltzeko, honek gauza bakarra esan nahi du, Odeirekin egon behar dugula. Gaurko programan, Odei Barroso raperoa elkarrizketatuko dugu. Egun, rapean eta alkimia bere estudioan buru belarri dabilen arren, asko gogoratuko duze Odei Barroso plazetan bertso kantari. Eta gaur, bi gauzei buruz galdetuko diogu, rapari buruz eta bertsoari buruz. Odeiren elkarrizketaz gain, gaur ere bi bertso plaza eskainiko dizkizuegu, Bergarako klaun bertso saioa eta Iurretako festetako jaialdia. Ongi etorri, Odei Barrosoren hitzetik hortzerara. Gabon Iurreta, Gabon entzule, fina eta urterokoa. Gaur laugatoz baita urrun dauzkagu zabala eta txokoa. Saio bizi bat egin nahi dugu, baina gusto gozokoa. Frontoi osoko pentsamentua, ta lauterdiko jokoa. Askorentzat oraindik bertsolaria da Odei Barroso, baina badira urte batzuk bertsoa utzi eta rap kantaria hasi zela. Bizio taldean 3 disko egin ondotik, terapia bakarkako lehen lana plazaratu zuen 2022an. Eta goiz egiltzeko lan luzea argitaratu du aurten. Hitzetik hortzeran ordea, badakigu, inoiz ez dela beranduegi Odei Barroso elkarrizketatzeko. Odei, bolada batean bertsolari raperoa deitzen genizun, oraindik ala alda. Bueno, uste dut orain raperoago naizela bertsolari baino bai. Gutxi nabil bertsotan jada ez nabil eta bai, nuke orain rapero bakarrik. Martxoan argitaratu zenuen goizegi hiltzeko lana, zer moduz doa, bira? Ongi, gugu pozik, talde guztia pozik, kontzertu desente ematen ari gira, Euskal Herriko xoko desberdinetan. Eta gu oso pozik. Harrera ona izaten ari da diskoa, lana, zuzenekoa ere, desente prestatua dugun zuzeneko bada. Eta bai, alde horretatik ere oso pozik. Eta udazkenerako, ze asmo duzue? Udazkenean kontzertuekin segi momentuz, aldela Euskal Herrian barna eta ibiliko gira, eta gero ea pixkanaka kanpora ere joateko aukerarik dugun, eta aukera desberdinak begiratzen ari gira jada. Eskerrik asko, hitzetik hortzerari tartea egiteagatik eta eser gaitezen, luze eta zabal hitz egiteko. Bai, ni eskertzu egomitatik eta guazen. Bi pertsona egunkaria irakurtzen ari dira taberna batean. Egunkarian agertzen diren berriak komentatzen ari dira. Eta batak esaten du, fasismoa zabaltzen ari da. Bueno, nik hitzonekin problema dazkat, porque fasismo, emateu, jasinto, goxua bezala da, eta ez da goxua, bale? Orduan, baina euskera sola bada, hola esango de. Baina fascismo, esan nahi bazu ere, esan, hola, bueno. Fasismoa zabaltzen ari da, dio batak. Besteak, borroka feminista ere, bai. Halako batean, tabernaria gerturatzen zaie, bakoitzari kristalesko bola bat jartzen die aurrean, zergatik, auskalo, bale, dena ezin dizuet esplikatu. Etorkizuneko Euskal Herria ikus daiteke kristalesko bola horretan. 50 urte barru izango den Euskal Herria. Gaia, hau zan, zekizu, ambientatzeko. Zu Andoni tabernaria zara. Onintzainoa tabernan egunkaria irakurtzen ari zareten, ari zaretenak. Onintza, zuk ez duzu kristalesko bola erabili nahi. Ainoa, zuk bai? Hombre, a ber, zer don. Tabernari naiz eta zalantzak, gainditu naute guztira, begiratu ze edertasuna, begiratu ze dirdira.
Bibola hundiek ekarri ditut, zuek biontzako dira, Euskal Herria zer izango da, hemendik mende erdira. Euskal Herria leku ederra, zan garai baten baina gaur egunean ezin da bizi, euskara hutsean lasai. Dana fobia, dana legea, eta fasismoa nonai, horrek irabaziko digunik, nik behintzat ez dut jakin nahi. Fasismoa eta kontraindarra, dena dago kaletan, baina onari begiratzeko, agindua begietan. Mendean hartu nahi gaituztenei, erantzun mendekuetan, ekarri lasai sinesmena dut, belaunaldi gazteetan. Baina iritziak nahi nituzkenik, konpleju gabe jasoak, mende erdira nola izango, diren euskaldunen soak. Espainiakin zeharremanta, nun lehen biltzazken presoak, lepoa estutzen aizeizkit jada, kroasanan bibesoak. Esperantza handirik ez dago, berez kartzeletarako, baina nik ia mende erdi dut, dena aitortu beharko. Bizialdiak ez dit emango, beste hainbestetarako, aurrez aurrez dut ikusiko, ta kristaletik zertako. Kilometroak asko joan dira, espetxetako bideetan, baina bidea aldatuko da, ikusten dut kristaletan. Espetxerik ja ez da egongo, eta gero horren bueltan, memoriariketak egingo dituztela eskoletan. Bueno. Honita bai iritsiko gea, Bueno, aurreko asteburura ingu, zuek isorretako gaztebi sarie, irailan 27 da, eta txikita ota egiren oroimenan aldeko pankarta bat ipini dozue, Elixako horman. Zuek badakizue nortzuk izen zien, badakizue ze pasau zan, eta zuek badakizue memoriziek gorde bierreko edala, eta horretarako bestie beste ipini dozue pankartia. Eskei dozue, ari begire zauzien, arpei bi eta esaldi bat. Ta Elixien abizuz, ertzainak agertu die. Identifikau zaitezien agindu dotzue,
pankartie erretirau eta erun engo dabela dinue, eta zuek antxe jarraitzen dozue. Plastiko zuriko, arpegi bisei eta esaldi bati begire. Gauza arruntak ere ez dira zilegi, gure oial zurian horra bi aurpegi, ta ertzainei esan nahi diet begiz begi, Frankok hil zituela horra zuen egi, uraxe hasi zen bai eta zuek segi. Berrogeta urte pasatu ondoren, idatzi behar dugu bai orain ta bailen. Ta bi morrosko handi armatuta hemen, ez dakit ze uste daben gun horta zer garen, baina ez dakizie nortzuk izan ziren. Ta oroitzea ere ote da delitu, urteak pasa eta ezin konprenitu. Fusilatzerakoan aize izpiritu, esku batek bost behatz katuari beitu, baina hango behatzak esku asko ditu. Esku horrek eskatu deuskue karneta, begirada gaiztoaz tarteka barreka. Berba bat dakizie da bakarrik eta alantxe ignorantziz dagozta beteta, olantxe emoten dau historiak buelta. Hortxe geure pankarta ta geure aterki, euren aurrean ezin dugula ireki. Ertzaina berriz onuntz badator emeki, izena esan behar dudala hobeki, ta gaitzerdi sikira euskeraz baleki. Edo karneta edo ai gurekin segi, amets hau luzatu da agian gehiegi. Gure deneiripe etxakea geri, ta okurridu jata esatean euri, ninaz paredes manot ta uota egi. Ez dut lekurik industrial, industriak ez du lekurik alkimian, argia agonian, iluna harmonian. Odei, rapa deskubritu zenuenean, herrimek liluratu omen zituzten, nolakoa zen rapa deskubritu zuen Odeiura? Aski gazte deskubritu nuenik rapa, badakit zaletu eta zinez erran nuena hau maite dut. Hori izan zen 2000 urte inguruan, 12 bat urte izanen dituen, eta hor deskubritu nuen Selekta kolektiboa taldea. Odei Inuxente ura 12 urtekin hau zabali gelditu zen Selektaren disko horrekin.
Bertsioak baditu, arau batzuk, rapak? Rapak ere, erranen nuke rapak arauak baino kodeak dituela. Nunbait, ez dago arautua, baina ez baduzu moduz minimo batean ez badituzu patroiak eta errespetatzen ez du sonatzen. Bada halako erranen nuke zentzu komun bat, eramaten duena nunbait idazkera eta belarria leku batzutan errimatu behar izatera. Elkarrizketaren batean irakurri dut rapero purista zarela. Zer da rapero purista izatea? Rapero purista erran nahi dut rapa bere hutsean maite duen norbait naizela. Ez ditut behar ezakitzen bat artifizio, modan dauden autotunea, beste mila gauza horien beharrik ez dut rapa maitatzeko. Zergatik diot purista bereziki iruditzen zaidalako Euskal Herrian anitz nahasi dela rapa. Hitz hutsa, hitz soila, doinurik gabe, doinu batekin, errimen doinuarekin, ez ahotsaren edo autotunearen edo doinuarekin. Orduan zentzu horretan bat naiz aski purista. Zure abestitan ze kontatu nahi izaten duzu? Batzutan ez dakit den nik nahi dudala kontatu edo kontatu behar dudala, ez? Badut alako behar bat idazten dudalarik. Bakarkako lehen diskoarekin, terapiarekin, aski barne mundu batean murgildu nintzela eta beharretik hainitz zuela, ez? Eta orduan idazten nuelarik behar nuen hori, askatu behar nuen hori idazten nuen. Disko hontan aldiz gehiago jo dut naturala izatera. Erranen nuke paperari uzten dio dala eskuari aski libre izaten, utzi dio dala, aski natural, eta bereziki naturaltasun horrek eta ekartzen du zintzotasun bat. Testuari iruditzen zait zintzotasun bat ematen diola. Nik rapean kontatzen dudana da azkenean bizi dudana, naizena, eta hori bezain sinplea da nire rapa. Bueno, Nerea, zuk 9 urte dekozuz, da Maialen zure ama da. Zuk Nerea azken pare bat urtien, zure ama ikusten dozu impotentzia handi bategaz, Palestinako irudisek telebistan agertzen dien aldiro maldizinoka hasten da. Ez dau deretxoik, inork ez dau ezerreingo, keja eta impotentzi horretan, zure amari dana iruditzen jako gitxiegi. Proposatzen dien neurri guztisek, edozelakuek eta edonundik datozela gitxitxo eristen jakoz beti, eta etxipenaz, azkenien, danak gitxitxo dielata, ezetako balixo ez da belata, berape ez da ez erreiten. Ez boikot txikirik, ez manifarik, ez ebez. Maialen, inmobilismo absolutura erun zaituen zure etxipenan erdisen, Nerea topau dozu paperezko barkutsuek egiten. Eta esan dotzu, berak ziozelan lagundu gure dauela, eta papelezko barku horrek etxepeko errekan botako dauzela gazara ailegau daitezen. Eta bapatien ispiluen aurrien, ipini zaitu. Zure txipena ta zure pena, zailak dira sinisteko, ja adorerik ere ez duzu, ta telebista pizteko. Palestina bat libre nahi duzu, hori esan duzu hasteko, baina errekatik hasi behar da itxasora iristeko. Egin duzun gauza xarmangarriak, Nerea ez du izenik, baina hemendik Palestinara ez dago bide zuzenik. Adinarekin esperantza ere galtzen joaten
ez dut sinisten errekake, itxasora doazenik. Baina horrela ikasi dugu, tala izan da luzaro, mundu honetan zikindutako, horren beste ur badago. Ni txikia naizta zu haundia, gaur zuri begira nago, zu izututa baldin bazaude, ni are izutuago. Zu ikaratu egiten zera nere ikararia di, ni izututa paralizatu begira telebistari. Gure ala ainda txikia, tasa askia hain handi, hori eginda lasaitu bazara, etzara hain ondoari. Pradalesek esan, Ayuso entzun Euskadi Euskaldun, eta, hori metrika 3-3-3, eta Ayusok ulertu. Ayuso entzun, pin, pam, pun. Argi dago, errima ere kontutan hartu dula, 3-3-3, ez du egin lauko ertaina, egin du 3ko ertaina, baino, behintzat, zakizu, hortara bai, ondo, ez du luzatu. Bueno, errima ondo, gaina entzun pun, ondo zijoan, entzun euskaldun, bai, errimetan ondo dijoa Natividad. Bueno, Gaia, Ainhoa, Isabel Natividad Díaz Ayuso zara. Andoni, Isabel Natividaden euskara irakaslea zara. Entzun esantzun eta ulertzea hola, maixuai irakiten jarriaz odola, zertan eman dizkizut hainbeste eskola, klaseko azkarrena etzera inola, klaseko azkarrena etzera inola. Ez dut ondo ikasi esandako dena, zuk edonik nork falta ote du almena. Entzuten enaizela diozu lehena, ai baina erantzuten ni naiz azkarrena. Ai baina erantzuten ni naiz azkarrena. Erantzuten dezula, hori da problema. Erantzuten bai dezu, jartzen duten dena. Aldrebeskeritako badaukazu zena, dena gaizki ulertzen zuzera onena. Dena gaizki ulertzen zuzera onena. Zuk eta biok hemen tiroak elkarri, ta zure langintzazuk gaur dezu
aldarri. Ez dizut entenditzen adineko sarri, kendu zaidazue hau Iturgaitz ekarri, kendu zaidazue hau Iturgaitz ekarri. Desesperatu naula ez alda nabari, Aiusoi irakasten zertarako ari, banituzke olako ikasle ugari, pun egingo nioke neure buruari, pun egingo nioke neure buruari. Zuk hori egiteko motiborik bada, baina beste lantxo bat zuretzako ara. Kulturan asketan adituak gara, aurreskua egin nahi dut flamenko erara. Aurreskua egin nahi dut flamenko erara. Bizio taldearekin ezagutu zintugun, ondoren bakarkako bidea hasi zenuen, Odei bezala, zer aldatu da bide horretan, zure inguruan, zu zertan aldatu zara? Nik erramen nuke, denak bezala garatu girela, ez dakit onerako edo txarrerako, baina bai bidea mainitz ikasi dudanaren sentsazioarekin. Nunbait, bizion hasi ginelarik, 20 bat urte izanen dituen, eta pixka bat rapa bera ere deskubritzea falta zitzaidan, nire burua hobeki ezagutzea, eta uste dut bereziki aldatu dena hori dela, ez? Lehen egiten dituela gauzak jakin gabe, ze egin nahi nuen, eta orain ezin dudala gauza handirik egin ez badut argi zer nahi dudan. Bakarkako bidea hasi zenuen, baina kontzertuetan oholtzan ez zaitugu bakarrik ikusten, zer ematen dizu taldekideekin edo lagunekin aritzeak? Nik familia deitzen diot. Badugu denok familia bat hautatu ez duguna, eta badugu beste familia bat edo batzuk eraikitzen ditugunak, ez? Eta niretzat oholtzara nirekin igotzen direnak, zuzenekoetan, proiektuntan azkenean nire izenarekin doa, baina inguruan jendea badut, babesten nauena, laguntzen nauena, eta horiek gabe hasteko ezingo nuke egin. Ezingo nuke bakarrik, gauzak bakarrik egiteak ez dakit zentzurik baduten. Niri oholtzara igotzean taldeak ematen didan lehen gauza eta gauza importanteenetako bat da babesa eta segurtamena eta maitasuna. Eta uste dut babesik eta maitasunik gabe ez nukela iraunen denboran. Raperoek izate omen dute rapero pertsonaia, Odeiren rapero pertsonaia nolakoa da? Egia da, ez dakite gabezia bat den, baina ez dut inoiz lortu erabat pertsonaia hori askatzen pertsonatik. Erranen nuke Odei, eta nunbait Odei da, ez dut beste izen bat asmatu rapero izateko edo rapero bidean, eta horregatik. Nire pertsona eta pertsonaia biziki ertxiki lotuak direlako, badut pertsonaiatik noski, ari naizenean, oholtzara igotzen naizenean, bideoklipak egin behar direnean, sortzen dudanean, baina sortu dudan pertsonaia eta mundutxo hori biziki loturik daude nire pertsonarekin. Bigarren lana argitaratu duzu aurten, Goizegi hiltzeko, nolako diskoa dela esango zenuke? Hasteko disko luzea da, vinilo LP bikoitz bat da, 15 abestikoa gaur egun, uste dut artistoi edo sortzaileoi, musikarioi, denoi, galde egiten zaigula, sortzeko gutxi, eduki gutxi eta maiz.
eta ni beti izan naiz patxadaz eta luze. Beraz, erranen nuke dela disko luze bat, luzea eta trinkoa aldi berean, eta bereziki naturala, aipatu dudan bezala, naturala eta zintzoa. Ni naiz. Eta zergatik goizegi hiltzeko? Bi arrazoi nagusi edo bi zentzu ditu izenburu horrek batetik iruditzen zait beti dela goizegi hiltzeko. Kulturalki edo jaso dugun zerbait izanen da segurki, baina goizegi da hiltzeko. Izan pertsona gazte bai joaten dela edo pertsona zahar bat, aitatxi amatxi galtzen ditugularik ere beti da goizegi, mundutik joateko. Eta guk etxean, ama biziki gazte galdu binuen, nunbait egiten dudan guzti hortan badakit ama hor dela nire baitan, nire barnean, eta nunbait omenalditxo bat edo bezala bada, berarentzat. Eta bestetik goizegi hiltzeko ni jada ez ditut 18 gaztea naiz, edo gazte sentitzen naiz, baina ez ditut gehiago 18 urte. Eta rapa maiz lotzen da biziki jende gaztearekin, eta modu bat da errateko itxoin. Oraindik, odei pertsonaiarentzat goizegi da hiltzeko, eta oraindik rapean segituko dute, puska batez. Zer da pertsonatek behar duna bizitza osoan zehar? Txikitatik heldutasunera, zaintza. Orduan, orain zaintza publiko komunitarioa hitz egiten ari gara. Nora hiri da hitz egiten honi buruz ere? Emakumeak! Berriro ere! Orduan, nik galdetzen dut. Orduan orain zaintza komunitarioa egin behar dugun hontan, emakumeak ere egin behar dugu zaindu, baino elkarrekin, ez? Izan barrian zu bakarrik. Orduan, non dago administrazioa, zerbitzu publikoak, gai hau, zergatik ez dauzkagu zaintzak. Ta beste gauza bat, nun daude gizonak ekosistema honetan, zainduak izaten bai, baina noiz hartuko dira ulertzen zaintzera, Orduan, gaia da, gizonak zaintzeari utzi behar diogu. Naizta ikusten ditugun marra, kolore eta biribilar, argi ikusten da guk gizonik ez dugula zaindu behar. Hor gizon gehitxo ote dauden, ni hemen dudatan nago. Futbol partidu bat ematen du edo zer baino gehiago. Alboko marrak margoztu eta gola sartzeko garaia, izan liteke katedrala edo San Mameseko zelaia. Baina atzera begiratzeak sortzen dit nahiko apuru. Gizonik zaindu beharrez badugu aurrera behituko dugu. Tani pentsatzen nago ondoan jakintza eta akordu. Gizonik ezpada zaindu behar, Andoni nork zainduko du. Andoni aulkitik jaiki eta hurbiltzen ari da ona. Hemen txedator gizon batako jonauta dagona. Gazte garaian nintzen izan, zuzena edo zaindua. Zuen artean orain badaukat benetan zeinek zaindua. Bani presnago aste burutan Andoni pixkat zaintzeko. Inor begira ez dagoenean atximurka egiteko. Gizonak zaindu nahi ez horretan, onintza eskabiltza zuzen, edo lehenago hil gaitezen, edo exiliatu gaitezen. Konturatzen naiz bien artean borroka sortu leikela, zartutakoan zuetan zeinek ipiniko dit pardela.
Batere gabe joango zara, etxera eta plazara, zuri etzaizu asko inporta modernoa izan zara. Pardela jartzeak ni andonien hau inola astora, zure kontu danak entzutea gogorragoa izango da. Pastillak hartu zerrenda egin, hau hola eta ura hola, baina nik beti nastuko ditut pastillak eta alkola. Madrilgo erresidentzi baten ondo zeundek egia esan, azken kartutxoa da Andoni Ayusok dimitidezan. Tira Andonik zahartzaroa, laister baldin badu lagun, gure zaharra lokartu da eta ardo bat hartu dezagun. Bueno, zuepe topauko zinean, da zema bider topeten garen, maite dugun horri, edo geure parte dan zio zer horri, joeten izti gure dugule, baina ezin joeten itxi. Zuei be antzera pasea buiatzue, ze izen ben maialen zu uso bat, zara. Isorreta eta Durengo artien bizidan uso bat. Territorio horretatik, kanpora sekule, ez dauen aurten. Eta unai ostera, enara bat da. Eta badakizue, elaiek kilometruek eta kilometruek egiten da biezela, negue atietara, urreratzen danien. Zuek udi alkarraz pasau dozue, isorretako elizpien eukin jozue bisok abixie, eta halako maitasun historio polit bat osatu dozue, egunero batabestien abixe aurrien aurrera joen, alkarri zorritxu ejan, alkarraz putzuen garbitu, baina egunek laburtzen hasi dien honetan, geru eta freskoa egiten dau, eta unaik bizigure badau migrauen bidau. Bere taldekide guztisek badoiez, eta Maialenen gana etorri zara gaur agur esatera. Maialenek badaki unaik joenen bidauela, ez dauela besteik, bizi gure badau, joenen bidauela, baina ez dau gure joen deiken, eta ezin ba, joeten itxi. Hau amets bat izan da, soilik alegia. Joan egin behar duzula, ote da egia. Ni uso kaletar bat, hau da miseria, eta zuneretzako txori ederregia. Neuri beheiten deuste bizotxoak horru, ez pentsau neubenago usotxoa porru. Baina bueltatuko naz bi urtaro barru, eta barriro eingo dogu biok gru-gru. Ez alduzu egingo zure hitzaz pasu, lehen aldia aurten izan dela kasu. Udazkena helduta lasai bazoazu, eliztorre denetan uso bat daukazu. Eliztorre oro ez da ez nire etxea, eguneroko lana
zugaz pentsatzea, baina ez da erreza beti bueltatzea, gero ta gatxago dau Europan sartzea. Europako sarrera neurrikoa, usoentzako ere oso betik doa. Guk dugu kaleko ta zikinen tipoa, ta zuen ara beti hain poetikoa. Beti ez dira onak poetikoak, ta maitasunak ez dira beti betikoak. Beitu zer dakartzudan mokoan pikoak, plazako txiklezar bat ta gusanitoa. Odei, euskal musikaren panoraman rapak zeleku du. Uste dut aski leku txikia duela eta borrokatu behar izan duela gaur egun duen leku txikia ere, ez da. Uste dut ezin dugula hitz egin rap estena batetaz oraindik. Nonbait ikusi dugu rapa estanda egiten Frantzian, Europan, Estatu Batuetan, Euskal Herrian ez du estanda egin. Selekta kolektiboak diskoa aterazuelarik 2000an anitzek erratzuten orain dator raparen aroa. Eta ezen inoiz iritsi, ez. Baina gure herrian leku txikia eta borrokatu beharreko holtza bat da. Eta erreza da borroka horretan kontzertuak lotzea? Kontzertuak lotzea, erranen nuke kasik lan bat dela, beste lan bat, eta gaur egun musikarioi galde egiten zaigu eduki sortzaile izateko, iaia community manager horietako bat, sareetan etengabe sareak eta eien algoritmoak eta elikatzeko, galde egiten zaigu bideoak egiteko, eta berez egiten dakiguna da egiten dugun hori musika, ez? Baina, egia da, musikaren biziraupena geroz eta zailagoa duela, norberaren musikak beste guzti hori ez baldin badu inguruan. Eta ia importanteagoak bilakatu dira inguruko gauza horiek sortzen den edukia, egiazki sortzen dena baino. Eta horrek eskatu izan nahu. Musikaren mundu sortu duten mundu enpresarial horrekin bat egiten ez baduzu, mundu enpresarial horrek zure aldeko apustua egiten ez badu, hor dabilen eta ariak mugitzen dabiltzanek zure alde egiten ez badute, zaila duzu. Eta erranen nuke, adibide bat gehiago naizela. Horren adibide bat gehiago naizela. Horretaz gain, grabazio estudio bat ere baduzu, alkimia izena duena. Zelako alkimiak sortzen dira hemen? Sekulakoak. Zirraragarriak egia erran maite dut trukea, maite dut jendearekin lan egitea, maite dut isolatzea ere, orduan denetarik du leku unek, ez? Badu batetik atea zabalik dagoela, horri nahi duenarentzat, eta hor sortzen den alkimia hori bakarra da. Animalia naiz eta, ene lurra du maite. Eta badago gaztelera dun Goretexa. Hau, personai hau, euskararekiko impermeablea da. Iragaizkitz, bueno, oain esango gue, bertxota nandonik esango gue, bale? Impermeable. Iragaz gaitza. Zuk kaixo esango jozu, eta berak, hola.
Ola ez, porque hola, bueno, eta un bezala. Agurra esango jozu eta adios esango izu. Oain ja, bai, hau da gaia, oain, bai. Demagun, zure urte beteatze dela eta ja adinekoa bihurtze zehala. Demagun, bai, demagun, zuk imaginatu. Bueno, pues, egun hortan, pues, zure urte betetze egunean daukazun emozio horrekin, ez dakigula zein dan, porque izan daiteke oze ondo, hautzaroan, o gero, ja bestu, baina emozio horrekin, ospatu nahi dezu, gainea adinekoen nazioarteko egun berean, oza, dena ospatu nahi dezu, bale? Ta taberna batetara sartu zara, pues, tabernetan gaude, atea gabe gaur, bale? Eskatu dezu, kafe bat, eta tortilla pintxo bat. Ta pintxoak hor daude, eta indezu, tortilla pintxo bat. Eta jaso dezu erantzun bezala, no te entiendo. Urte mugadut gosean eukan, eta hori ixe zen dena. Euskera nuen nere hizkuntza, nik ikasitako lehena. Pintxo bakar bat eskatu diot, pintxok pintxo du izena. Zerbitzariak jarri ez dit ba, kopetarik belztuena. Ni zarra eta ez alda bera, Deus entzuten ez duena. Urte betetze eguna dutta, alaitasuunikan ezken, ez det ulertzen batzuen nola, horrela ibil litezken, intenziorik ez jartze hori, ez dut inola jasaten, baita ez ere esateko ere, ez dira sartzen esaten, horrelakoek ze zail daukaten, iragaz gaitza esaten. Erabaki da ze bertsolari ariko diren Bizkaiko bertsolari txapelketako lehen itzuliko finalerdietan. Guztira 18 bertsolari ariko dira kantuan, 3 saiotan. Zean Urin, Abadiñon eta Barakaldon izango dira kanporaketak eta 3 saio hauetatik 12 sailkatuko dira bigarren itzulira. Bizkaiko txapelketari buruzko informazio guztia irubebikoitza.bertsozale.eus atarian duzue eta saioetarako sarrerak bertsosarrerak.eus atarian. Bueno, isorretako jaizetara ingu, eta alandakar gaurko hanbotok. Mozorro eguna baliatuta, jurretako zirkua izango dute herrian, zapatuan. Jai batzordeak, herriko kuadrilak, abesti bat aukeratu eta zirku ikuskizun bat prestatzera gonbidatu ditu. Zuek hirurok, etzarie isorretarrak, baina isetie gure dozue, klaro. Eta hau irakurri osuenien, nereari idea genial bat okurri duako isorretar kuadrila bat iseteko. Eta da, isorretako zirkuen parte hartzia. Nerea zuk oso argi dekozu baietz, baina Maialen eta Amets konbentzidu bikozuz hori dala bidie isorretarrak izen zaitiezen. Isorretako zirkuen parte hartuko dozue, baina Ametsek eta Maialenek kezkak eta galderak eta bilurrek dekiez. Mozorrotuta irten gaitezen, trago bana eskuetan, ikus dezaten divertidoak zaretela batzuetan. Bilaguntxak dauzkazue mentabiak sota antzeko,
2 litro ardo behar ditut nik aurpegia pintatzeko. Ta gu bagatoz jendea gola esango duela jakin. Ordoa Hollywoodeko izarra 2 pailaso tristerekin. Hollywoodeko izarra bere, pilota ipinita hor. Ta pailazo listoa ta motza, zuek hautatu nor da nor. Bakoitzak egin behar badio bere izateari kasu. Pailazo motzak igual gu baina pailazo lista behintzatzu. Enen ere azer horrek esan dituzu horraitzen ertzak. Motzak bientzako balio du listoa da mutilentzat. Aize pailazo, aize bizardun, jende grazirik gabeak. Horren zurrunak ta aintinkoak, karpako bizutabeak. Eske ze disfrazta, ze pintura eta ze idea kutre. Izoretako festek benetan hainbeste merezi aldute. Ez dakit merezi duten bada zertan ari gara treben. Izurreta nahiko zirko bada mozorrotu gabe ere. Rapari buruz aritu gara Odei, baina hitz egin dezagun bertsioaz. Ze leku du bertsioak eta bertsolaritzak gaur egun zure bizitzan? Rap bilbide hau abiatzea erabaki nuelarik, erabaki nuen ere bertsolaritza pixkat atzean ustea, behintzat saioak ustea, txapelketak, plazako jarduna, jendaurreko guzia etetea, gauza gehiagitan ari nintzen, dena erdizka egiten duen sentsazioarekin. Baina oraindik tarteka badut nostalgia pixkat eta halako hor dago beti bertsoa, hor nun bait. Eta zure bizitzan zer eman dizula esango zenuke? Eman dit konfiantza lantzeko tresna bat, eman dit lagun arte bat, ireki dizkit ezagutza, herri, ate pila bat, uste dut nire pertsonaren garapenean pisu handia ukan duen errol bat edo izan dela, bertsolariarena ere bai. Bertso eskoletako irakasle ere izan zinen, nolakoa da aurrekin lan egitea? Biziki maite nuen zerbait, gozatu dut urtetan bertsolaritza irakasle bezala, aurrak maite ditut, maite dut talde lana, talde giroa, eta beti biziki gustora aritu naiz bertsolaritza irakasten edo irakasle lan horretan. Txapelketetan ikusi zaitugu, plazaz plaza ikusi zaitugu. Faltan botatzen duzu jende aurreko jardun hori? Bai eta ez, erranen nuke batzutan erraten dudala, gustora kantatuko nuke edo arituko nintzateke. Eta bestetik sekulako karga kendu dut gainetik. Aski pertsona urduria naiz, eta egia da bertsolaritzak bereziki txapelketek eta ez txapelketak bakarrik, batzutan saio arrunt batek ere biziki urdurien ezartzen ninduen. Hortatik askatu naiz eta egia erran itxune handi bat badut, baina lasaitasun handi bat irabazi dut. Eta ez dakit jakinen nuken lehengo estres maila hortara itzultzen. Zein da bertsoarekin loturik duzun oroitzapen bereziena edo politena? Bada bertsu udaleku bat hau bixan, pasan nuena, horre ere izugarri ikasi eta bereziki buruan geratu zaidana betiko. Nunbait aski bakarrik joan nintzen, eta handik ez nintzen bakarrik itzuli. Eta sentsazio hori ederra izan zen, halako sentimendu bat ukan duen hau bixan, eta uste dut betiko geratuko zaidala hor.
Hitzetik hortzerako gonbidatu guztiei galde egiten diegu zein den euren bertsoaldi. Kutxuna, Odei Barrosorena zein da? Kutxuna nitz ditut, baina bada bat zinez espiritua markatu zidana, Maialen Lujanbiok 2017an beken Miribillako zerari botatako bertsoak auto bat duzu gibeletik edo hartu zira auto bat segika duzula eta prostitutaren edo paperean sartu zen eta ni uste dut bizitzarako markatua geratuko zaidan bertsoaldi bat dela. Zer egin daitekeen eta nola, haiene. Bertso horiek entzunez agurtuko zaitugu, Odei Barroso eskerrik asko eta laster arte. Mil esker, zueri eta laster arte. Bada ordu erdi, auto bera atzetik duzula. Miribillako rotondan, errekarriz, errekarri, bezelaxe egin ditut 1000 buelta errukarri. Geratzen dira kotxeak, tagu begira elkarri, beraiek etorri esan, taguk dirua ekarri. Nahi bezelako bezero, atseginik ez da sarri. Ta askotan gixan orain, autoan estuta larri. Ertzain auto bat atzetik, eta sirenak aldarri. Baietz bera libre utzi, tan eri isuna jarri. Baietz bera libre utzi, tan eri isuna jarri. Gure gela ikastolako taldekide batzuk adibidez bertsoak ez daude soportatzen, ez daude agonteien. Gure gelan asko bastante. Gure gelan ez da oso... edadian orokorrian, ez daude oso... Esako ikustaiten asko, izatzen da. Jende asko. Nere lagunak, adibidez. Baude batzuk bai hasieran hasi zirela bertso eskolan, ez dakize, orain, zero. Pertsona espezifikorik ez, baina adibidez gure gaztetxean bertso afareak ezin dira egin. Aipatzen duen bakoitzan igual bertso afari bat, ez, bertsorik ez, bale. Nik hau tarreba, ez zaiela gustatzen eta... Nire lagun bat, esaten dituzteko dela kaka bat, ez dakila nola galtzen duan denbora horrela, ignoratzen dut eta jazta. Ez dala hain negatibo pentsa bier, dan hori gustetan askuz gauza diferentea eta ez dakit. Nire guraso dira bastante anti... gauza guztia hauek itzaizki gustatzen. Joan nintzen bertso saio batera eta esan zidan dira, ja izan dut dosia urte osoko bertsoak entzuteko, oseak... Beti, zorte hon txapelketan edo lan baina ikustera ez dira etortzen, normalen. Ni berdin doztiz, azkenan bakoitza ikusten dudakoz beran gauzak txaia, jazta. Hori da, porque azkenean eurak ez etorri ona, guk egin duen gauzetara eta bakar proba dugu ikastolan, eta ikastolan eta hemen egin duen ez da berdina. Hasieran hasi ziren eta ondo, baina urteak pasagala ja aspertzen ziren. Queda muy de vascos. Aspergarri xa diala, como que no. Baina dago jende bat nazkatua bertsoarekin egin zen. Barriro begustora hemen izorretan, hau ez da kumplidu bat da benetan. Baina utzune bat bazan, pentsetan, izasgun inun bazauz izarren hautsetan, trago bat hartuko du zure horetan.